Hainbatetan erasotzen gaituzte, arlo guztietatik. Baina gu beti saltoka, sasi guztien gainetik. Ez gara damutzen, harro gaude baizik, kontzientzak astintzeko egindako lanagaitik. Ero gaudela diote, gure izaeragatik. Segurazki eroak haiek izanik. Iraultzan jarraituko dugu, ikuspegi feministatik. Ez delako iraultza izango, feminista ez izanik. Ez dago gure askatasun nahia, asetzen utziko ez gaituen indarrik. Asetuko gaituen askatasunari indarrez eusten diogulako.